euskararen alde lan egiten dugu eta hiru dira gure helburu nagusiak, ez? Bata, euskararen ezagutza zabaldu, jende gehiago jakin dezan euskara, erabilera ere bai zabaldu eta azkenik euskaltzaletasuna piztu. Orduan, horregatik jarri dugu, bueno, pues alegin handia Agerreko herri guztiak elkartzen edo gehienak elkar ezagutzeko eta esperientziak elkartukatzeko. Bi urtetan zehar egin ditugu agenda batzuk, agenda horietan saiatzen gara bueno, ahalik eta alor gehien jotzen, ba, egoteko eskaintza gero eta jende gehiagorentzat, bai? Orduan, ba, adibidez, euskararen ikaskuntzarako, ba, errigorak dituen ekoizle etxeetan egiten ari gara euskara planak, egiten dira ere bai bekak, AEK-an euskara ikastean merketzeko, euskararen erabileran eragiteko, ba, egiten ditugu jarduera kulturalak, jolastekak umeentzat, bertso eskolak, eta, bueno, holako dinamikak. Eta euskaltzaletasuna pizteko, ba, bueno, ari gara eragiten hizkuntza paisaian, herri batzuetan, eta gero euskararen egunak egiten, edo adibidez lagunduz Unión Tutera bezalako futbol taldea. Ni baloratzen dut oso positiboki, ze azkenean gai izan gara elkartzeko herri ezberdinetako jendearekin, elkar ezagutzeko, eta hasteko mugimendu hau ezagutarazten, zen hori da igual hasierako urtetan egin behar dena. Eta espero dugu hemendik aurrera oraindik eta gehiago, ez? Gero eta jende gehiago batu gurera, orduan eta proiektu politagoak, iraunkorragoak egiteko gai izango gara, eta orduan esperantza handia daukagu gaurko topaketetan aterako diren ideietan.